Beste atxiloketa bat orain, Donostiako Añorga etorbideko lokal bateko arduradunak atxilotu ditu. Ertzaintzak droga trafikatzea leporatuta. Marihuana usaina zela eta arrastuari segika, 251 marihuana landare atzeman dituzte. Añorga txikiko auzoan aurkitzen den edifizionen azpikaldeko garaje hauetako batean aurkitu zituen ertzaintzak 251 marihuana landare. Badakizu ertzaintzak 251 marihuana landare hementxe bertan justu konfiskatu zituela berri bazenuen? Ez denkan berririk, egia esan, ez denkin ezer. Bai, entzun nindet, baina ez nahiz ez eta zenteatu ez da. Ez dakit ezer. Bueno, lengoan irakurrita bai, baina bestela ez genekin ezer emendikan. Badirudi, ertzaintzaren operazioa azkarra eta isila izan zela oso inguruko bizilagunek ez baizuten ezer nabaritu. Ez, de hecho, lengoan irakurtzeakoan kontuatu ginen, ez genuen ertzaintzarik ikusi, ezer, osea, monik unibertsitatean egontan egin, ez. Bizilagunek nabaritu zenuten usailik edo? Ez. Eta ertzaintza etorri zanean eta ikusi zenuten operazioa? Ez, genik kanpon egon duen ez, eta atzo iritsi ginen aratxeden, atzo esan ziguten nola, eta galditu nintzen horrela, enun espero, vamos. Zu hemen bizizera, bertako bizilaguna zara? Ez, hemen bizizan ez, baina momentu nahien ez bizi hemen. Eta hemen dik pasatzerakoan eta usaiik eta ez duzu inoiz nabaritu? Eba, nik ez dut ez sumatu. Atxilotu zuten mutila orduan ezagutzen duzu? Bistaz bai. Eta bazen egiten bizilagunek onta dedikatzen zela edo bintzat? Eba, mutil normal bada, gainia hemen abuzoan da, ez, eba. Nik uste dori kontu gehi jatzen eri dira esango nuke, ez? Susmo txarratzen dien ikorri ez dakit. Marihuanak aurkitu zituzten lokaleko arduradun gazteari azkenik droga trafiko delituak egotzi dizkiote. Donostiatik Nerea Alias, Euskal Herria zuzenean.